esan daiteke programaren funtza dela ba, arkitekturaren erantzunkizun politikoaren onarpenetik hasi eta hor diskuzio esparru bat eratzea. 2013an hasi zen programa zukaldean eta nik uste dut programaren birtute bat dela kanpo barne izaera hori, ez? Tabakaratik ari garako, baina ere bai, bueno, kritika izpilu bat bezala funtzionatzeko kapazitatea izan dezakelako. 2003an elkarrizketa mai batzuk, gonbidatu ezberdinak edukiko ditugu, bai aurretik programan egondakoak, bai eta baita nolabait gure inguruan gai hauek lurreratzeko pixkat lagunduko dizkigun beste gonbidatu batzuk ere. Horrekin egingo dugu olako lehen irakurketa bat, tokiko lehen irakurketa bat. Gero bai irailean eta urrian bi lantegi sakonago egiteko eraikinean bertan.